Ongi etorri berandu egira, Espainiako futbol selekzioak Eurokopa irabazi du eta hegoaldeko herritarrok ez dugu beste gairik izango datozen aste eta hilabeteetan telebistan, irratian eta prentxan. Uolde espainolista futbolero eta txobinista hori gelditzeko zaila denez, aholku sorta bat eman nahi dizuegu, gutxienez eramangarriagoa gerta dakizuen. Zu, abertzale hori, Espainiaren garaipena jasain gaitza egiten zaizu? Bai! Lasai, entzun nire hiru aholkuak eta gaindituko duzu! Esan! Bat, itzali telebista! Hobeto, ez da? Bi, zure gelan azken hauteskundeetatik eskegita daukasun Martin Garitanoren argazkiari begiratu. Hiru, utzi denbora pasatzen. Il mio machoc sta desenfrenato. Hobeto sentitzen zara orain? Ba, ez egiat, baina hemen perilla utzita antiguania txikito batzuk hartzea.